Arabarra. Gaztea. Euskaltzalea. Bai, eta zer? Urtarrilaren 28an, larunbata. Oianeder Euskararen etxea. Goizeko 10:00 ordu bat erditara. Arabako gazte euskaltzaleen topaketa. Euskararen aldeko ekintzak antolatzen badituzue. Hau da, zuentzako terapiarik onena. Eta gero zer? Baskaria gaztetxean. Eta arratsaldean? Sorpresa! Urtarrilak 28 Gasteiztik ere topaketan ikusiko gara. Izan ondokoa naiz, eta lautadako gazteok zer esana daukagunez, 28 urtarrilak 28ko topaketetara etorriko gara. Zigoitian ere Euskararen alde gaudenez, urtarrilaren 28an Gasteizen egongo gara. Agurainen bizi naiz, gaztea eta euskaltzalea naiz, eta herrian euskararen etorkizuna bermatzeko urtarrilaren 28an topaketetan izango naiz. Mugan egon arren euskaltzaleak bagarelako. Beraz, urtarrilaren 28an Oiongo gazteak Gasteizera. Gure hizkuntza maite dugulako, izarrako gazteak ere han egongo gara. Agurnikanoko etxe guztietako egutegietan urtarrilak 28 markatuta daukagu. Euskara gure hizkuntza delako kuartangoko gazteak Oianederren izango gara. Araba Errioxako gazteak euskara maite dugunez, Arabako gazte euskaltzaleen topaketan egongo gara.